Plentziako itsasadarraren inguruan eremu natural desberdin asko daude. Itsas labarrak, irlak, dunak, estuarioa, padurak, aniztasun honek aintzinatik baimendu zuen gizakia eskualdean finkatzea. Bizkargi mendiko magaletatik itsasora doan Butro ibaiak, Gatika zeharkatzean ibaiertzeko landaredi tipikoa du. Marearen igoera eragozten duen Arbinako presatik behera, ibaiak bat-batean Plentziako itsasadarra ematen du. Eskualde honetan ezarri zen Butroetarren leinu boteretsua. Irin errota eta burdinolei esker, ertaroan zehar eskualdeko politika eta ekonomia kontrolatu zituena. Plentziako itsasadarra duela 8.000 urte eratu zen. Azken glaziazioa amaitu eta klima gaur egungo aro berora aldatzean. Itsasoak aintzineko ibai arana urperatu zuen eta. Itsasadar hau Euskal kostaldeko estuario tipikoa dugu. Neurri ertainekoa, aranak baldintzaturiko morfologia estu eta bihurria du. Goialdean, gazitasuna baxua da eta ondoa lokatze zeratuta dago. Bere bazter bitxinetakoa abanikoa dugu, non ibaiak meandro bira ikusgarria egiten duen. Gaur etxez beteta, 70 hamarkadar arte nekazaritzarako erabili zen. Eta horren aurretik, Plentziako untziolak hornitu zituzten izuzkitzako baso komunalek estaltzen zuten. Itsasadarrean behera, gazitasunaren etengabeko aldaketetara eta mareen gora behera ziklikoetara moldatutako landaredia estalirik, Ostradako padura dugu. Padura hau eukaliptu landaketez estalita egon zen, baina emankortasuna eskasa zela eta duela urte gutxi basoa bertan behera utzi zen. Gaur egun landaredi naturala berez ari da errekuperatzen. Padurak itsasertzeko lokastiak dira, gazitasuna jasan dezaken landarediak kolonizatuak. Landare hauek sedimentazioa askartzen dute eta padura gorantz hasten da, itsas eraginetik gero eta gehiago isolatuz. Padurak oso babesgune garrantzitsuak dira Pirineoen mendikatea saihestuz gure kostan zehar migratzen duten hegaztientzako. Plentziako padurak bisitatzen dituztenen artean, lertxun auskara eta lertxuntxo txikia ikusten dira sarri udazken partean. Euskal kostaldeko ekosistema urrienetakoak ditugu padurak. Betidanik ezabatu egin baitira, herriak eraikitzeko, lurra lantzeko edo industriak ezartzeko. Hala ere, planetako eskualde epeletan padurak emankortasun organiko handiko eremu naturalak dira. Aberastasun honek estuarioetako eta orokorrean kostaldeko biziaren ugaritasun itzela baimentzen du.
Junkerako bihurgunetik aurrera, non itsasadarraren ertzetan nekazal lurrak mantentzen baitira oraindik, estuarioaren erdialdea hasten da, eta ubidea zabaldu. Hemen ondoa lokatz eta arena asketa da, eta itsasorantz goazelarik aretsuagoa bilakatzen da. Txipioko padura ingurugiro balio itzeleko gunea da. Plentziako herrigune historikoaren aurrez aurre kokatua. Eremu hau urte gutxitan erregeneratu da marei esker, gaur egun flora eta fauna oso bitxiaren bizileku izanik. Landarediak jarraiera azaltzen du itsasadarraren ubide nagusirako distantziaren arabera. Gazitasun altuena jasan dezaketen landareak, tamarisa edo salikornia esate baterako, erdigunean hazten dira. Leskak, bestalde, paduraren atzekaldean garatzen dira, ur gazitik babesean. Joan den mendean nekazaritzarako landu zen padura hau. Nasa baten bidez itsasadarreko ubide nagusitik bereizi eta lurrez bete zen. Nasa honetzen gainetik doa gaurko errepidea. Dena den, nekazal lanak 70 hamarkadan eten ziren, eta honek paduraren errekuperazio naturala baimendu zuen. Plentziako herria 1989 urtean fundatu zen, itsasadarraren ertzeko muino harritzu batetan. Hain zuzen, 19. menderarte itsasadarra izan zen herri honen bizitzaren ardatz ekonomiko eta soziala. Plentziarrak nabigazioran dedikatu ziren, eta 15. mendetik aurrera, untzigintzara, gaur egun untziola enparantza dagoen lekuan. Portua, Behinola, untzioletatik hasi eta itsasadarra zeharkatzen zuen harrizko zubi zaharreraino iristen zen. Mende honen hasieran ertzori guztia pasealeku bilakatu zen. Herria babesten zuen harresi zaharretik, Santiagoko atea da geratu den gauza bakarra. Aurrerago musika butroetarren dorretxea, 14. mendean eraikia. Plentziak eskualde osoan eduki zuen garrantzi ekonomiko eta politikoaren lekuko da. Horrez gain, alde historikoan 16. mendean eraikitako udaletxe zaharra aurkituko dugu. Bertan dago herriaren jatorrizko armarria, untzigile eta marinel herria azaltzen duena. Plentziako inguruak bildu dituen maparik zaharrena 1725 urtekoa da. Bertan, zubiaren ondoan itsasadarrak eskainitako baliagaietariko bat ustiatu zuten elementu berezi batzuk ageri dira. Marea errotak. Atzean, eskuin ertzan, Gaztelu ondoko errota, eta behean, itsasadarraz bestaldera, errota barrikoa. Gaztelu ondoko irin errota, Plentziako herriak 16. mendean eraiki zuen, Legarrondoko paduran. Mende bete beranduago, Txakurzuloko paduran kokatu zen errota barriko errota. Hasiera batetan, Plentziako itsasadarraren beheko aldea, are eremu zabalek, dunek eta ondartzek estaltzen zuten Gorlizko badiaraino. Arkote izeneko haitzak ere ikus daitezke ibaiko ahoan. 19. mendeak herriaren gainbehera ekonomikoa ekarri zuen. Karlistaden porrotak sorturiko zorrei aurre ezin eginik, untziolen eta portuaren jarduera eten zen.
Itsasbainuak modan jarri ziren, eta plentziak eskaintzen zituen aukerek hiriko burgesia erakarri zuten. Trenbidearen etorrerak 1883 urtean, herriaren izaera turistiko eta erresidentziala markatuko zuen azkenik. Itsasadarrak aho bi zituen, San Valentin aitzaren alde banatan, eta han eratzen zen areazko barrak nabigaziorako eragozpen handia zekarren, sakonera zeharo mugatzen baizuen. Itsasadar barruko olatuak murriztu nahian, mende honen hasieran barra bat eraiki zen arroken gainean. Arearen sarrera eragoztearren, obra honi ubidea mugatzen zuen beste barra bat gehitu zitzaion. Behin eta berriro luzatua, Plentziako hondartza itsasorantz aurreratzea albideratu du barra honek. Barrikako sarriko baso eta Gorlizko Astondoko labarrek babesturiko sargunea da badia, hondartzaren fronteak eta atzerago duna eremu batek itxia. Mende hasieran eraikitako itsas sanatorioak eta bertara daraman errepideak dunak hondartzatik bereizi zituen, badia zeharo eraldatuz. Erdian, Gorlizko herriguneraino iristen den area soltesko duna eremu zabala dago. Gaur egun pinuek estaltzen dute, eta bai lehortea jasateko gaitasun aparta duten beste zenbait landarek ere, sustrai zen zurtoin luzeen bidez area fixatuz. Badiaren mutur batetan eta itsas labarraren atzean babesturik, zementaturiko area metakin konpaktuak aurkitzen ditugu. Itsas animalien maskor zati zeratutako duna fosil hauetan, haizeak hondartzatik area garraiatu zeratu zituen geruzak beha daitezke. Mila urte inguru dituzten duna hauek, Euskal Kostako metakin bakarra osotzen dute, eta Atlantiko aldeko bakanetakoa. Gorlizko labarren gainean, kantauriar bezala ezagutzen den artadi berezia dago. Landaredi mota honek gaur egungoa baino klima beroagoa adierazten du, eta horregatik, aintzinako erlikiatzat jo da. Kantauri itsasoaren ertzean agertzen den baso mota honetan, artea, erramua, gurbitza eta endalarra ageri dira besteak beste. Gorlizko labarrek garrantzi bereziko zenbait gune dituzte, hala nola ustrikotzeko punta. Muino harritzu hau, duela 120 milioi urte garatu zen,
koral eta molusku arrezife baten hondakinez osotuta dago. Itsas labarrok balio estetiko handiko multzoa eratzen dute, arroka desberdinen kolore konbinaketari esker. Horrez gain, irizpide zailekoak izaki, hegaztiek babesgune gisara erabiltzen dituzte. Olatuen etengabeko lanak labarraren erosioa eta atzerapena eragin du. Honela, labarraren oinean higadura plataforma eratu da. Bertan, olatuek beren energia ustutzen dutelarik. Arkaitz gogorrenez eratutako zonek irtenuneak eratu dituzte. Esate baterako, Bilanoko lurmuturra. Era berean, irizpide zaileko Bilano irla, labarretatik 500 metrotara, itsasoan isolatutako arkaitz masa da. Irla hau eratzen duten haitz zorratzetan, 100 hegaztik egiten dute abia. Hauen artean, kaio auskarek eta ubarroiek. Bilano eta Ermua mendietako labarrak itsasoraino iristen diren Artadi kantauriar itxiz estalita daude. Duela 100.000 urte, eskualde hau delta bat zenean, bertatik igarotako dinosauruen aztarnak aurki daitezke labarrotan. Badiaren beste aldean, Gorlizen aurrez aurre, barrikako itsaslabar ikusgarriak ditugu. Arroken deformazio eta austuren adibide apartak agertzen dituztenak. Hemezortzigarren mendean badiarako sarbidea 2 gotorlekuk babesten zuten, ahoaren alde banatako labar gainetatik. Plentziako portura zijoazen untziak kontrolatuz. Itsasabaletik itsasadarreko gune babestuetara joateko, badia ziztu bizian zeharkatzen duten ubarroien koloniak pausatzen dira halaber, barrikako labar lasaiotan. Badia inguratzen duten labarren gainean area metaketa ageri da, orain gutxirarte harrobi moduan ustiatu izan dena. Multzo hau azken 70.000 urtetan eratu da, eta bere sedimentuetan tarte horretan jasotako klima aldaketen berri ikus daiteke. Garaiotz eta lehorretan area metatu zen, eta garaieze eta beroetan lurzorua tartekatu zitzaion. Barrikako labarretan silexa aixa bereiz daiteke. Inguruko arroka argiagoen artean kontraste bizian ipintzen baita haren kolore iluna. Kuartzo mota honek apurtzeko duen eragatik,
Gizakiak asko erabili zuen tresnagintzan, lehen gai gizara. Berrogeita hamarretako hamarkadan hain zuzen, historia aurreko aztarnategi bat aurkitu zen Labarraren gainean. Bertan baliagai natural hau ustiatu zelarik. Kurtziako estazio arkeologikoan silexesko tresnak egiteko tailer irekia dugu. Material hau oso ugaria da, eta aisa ikus daiteke zona honetako lurzoruaren ebaketa batetan. Indusketetan aurkitutako piezek aztarnategi hau musteriar kulturakoa dela adierazten dute. Beraz, material hauek eta inguruetan aurkitutako tresna neolitiko zein txanpon erromatarrek iradokitzen dutenez, jendea gutxienez azken 60.000 urtetan bizi izan da Plentzia inguruan. Hala ere, gizakiak ingurune natural honen gehiegizko itxura aldaketa eragin du. Azken mende honetan batez ere. Pinu eta eukaliptuak landatuz. Lurzorua soil eta arriskuan uzten duten matarrazez. Itsas adarrera araztu gabeko urak isuriz. Non nahi eta nola nahi eraikiz. Hondartzen inguruan ur fekalak isuriz. Itsas ertzaren erosioa areagotzen duten azpiegiturez. Edo itsas adarraren ubidea apurtzen duten dragaketa periodikoez. Premiazkoa da beraz, ingurune natural honen gozamena eta garapen ekonomikoa uztartuko dituen balorazio lana egitea.